Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari. Eta bakea horrean jango gizonei. Baina gira ere zaitulako, gorazu, berenkatu azu, gorespen zuri, hauze zatu zesarazuri, jango jauna zeruko errege, jangoiko aita guztiaguna, jauna selabaka Jesu Kristo, jango jauna, jainkoaren bidor sukaiaren semene, zuten zentezu gudu horretakoa, erruki jauna. Zuten zentezu gudu horretakoa, entzun gure bila. Aitaren susiarean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko ahal guztieduna, gizari berriaren hasieran, Kristo salbatzailearen zaintzaile leial egin zenuen Jose Santua. Egizu, beroren otoitzez, Elizak ere leial zaindu dezala Jesu Kristoren salbamen misterioa, eta bere betera eraman. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure bin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Samuelen liburutik. Egun haietan, jangoikoaren hitza etorri zitzaion Natani. Zoaz, eta esanezu nire morroi Davidik hau dio jaunak. Zure egunak betetzen direnean, eta zure gurasoekin atxeden hartzen duzunean, ondorengo bat emango dizut. Zure erraietatik aterea, eta sendotu egingo dut haren erreinua. Harek etxea eraikiko dio nire izenari, eta nik sendotu egingo dut haren errege aurkia betiko. Aita izango nau harrek nik, eta hura seme izango dut nik. Zure etxea eta zure erreinuak betiko iraungo dute nire aurrean, eta zure errege aurkia sendo iraungo du beti. Jauna esana. Kanta Zure leialtasuna adiraziko gizaldiz gizaldi.
nire selbamenaren arkaitza. Gordeko dio beti nire maitasuna, zintzo edukiko egin nion ituna. San Pablo apostolua erromatarrei. Senideo, lurraren jabe izango zirelako, agintzaria ez zitzaien egin Abrahami, eta haren ondorengoei legea betetzeagatik, sinismenaren zuzentasunagatik baizik. Dena sinismenetik dator, eta dena doaia hutsa da. Horrela, agintzariak ondorengo guztientzat irauten du. Ez legetik diren ondorengotzat bakarrik, baita Abrahamen sinesmenetik direnentzat ere. Hau guztien aita baita, idatzita dagoenez, herri askoren aita egin zaitut. Abrahamen hilak pizten dituen jainkoa, eta ez direnak izatera deitzen dituena, aurkitu zuenean, sinistu egin zion. Itxaropenean oinarriturik, sinistu egin zuen itxaropen guztien kontra. Herri askoren aita izango zela, esan zitzaio bezala. Hainbestekoa izango da zure ondorengoa. Hori zelaka sinismena aintzat hartu zitzaio zuzentasunerako. Jaunak esana? Jaunaren izan gurasoak Jerusalena joaten ziren urtero Pasko jaietan. Jesusek 12 urte bete zituenean, Jerusalena igo ziren jaietara, ohitura zen bezala. Jaiegunak bukatu zirenean, etxera itzuli ziren. Jesus aurra ordea, Jerusalenen gelditu zen, bere gurasoek ez zekitela. Eta lagunen artean zetorrelakoan, egun bateko bidea egin ondoren, haren bila hasi ziren taldeko ahaide eta ezagunen artean, baina aurkitzen ez eta Jerusalena itzuli ziren haren bila. 3 egunen buruan jauretxean aurkitu zuten, irakasleen erdian eserita, haien entzuten eta galdezka, entzuten zioten guztiak txunditurik zeuden, haren adimenarekin eta ematen zituen erantzunekin. Gurasoak ikusi zutenean, harriturik gelditu ziren. Amak onela esan zion, seme, baina zergatik egin diguzu hori. Horra nolako atsekabe zebilik eran aitata dio zure bila. Harek orduan, zergatik ibili zeraten ere bila. Ez altzen egiten, nik nire aitaren etxean egon behar nuela. Haiek ordea entzuten ulertu, Jesusek esan nahi zuena. Jesus Nazareta jaitsi zen haiekin, eta haien menpean jarraitu zuen. Jaunak esana. Solemnidade haudiz ospatzen du Elizak San Jose eguna. Gainera urtero Garizuman tokatzen da San Jose, baino Garizuma egiten da eten bezala, gelditu bezala. Gaurko egunez, ospatzen dugu San Jose, Garizuma ez balitz bezala, gainera ostiraletan eratuztea, vigilia izaten da, baina San Jose eguna tokatzen delarik ez dago kumplitzeko obligazorik gaur haragia jateko arazorik ez dago. Elizak bere liturgian eta bere gauzetan modu hortan adierazten nahi du San Joseren festaburua Garizumaren gainetikan dagoela. Eta gaurkoan modu hortan tokatu zaigu.
Gainera, aurtengoan, esan genezake San Jose egunak baduela itzal berezi bat. Aitea santuak, Frantzisko gure aitea santuak, San Joseren urte jubilarra deklaratu duelako aurtengoa. Alde batetik, 150 urte kumplitzen direlako Pio bederatzigarrenak oso egoera komplikatu batean, Italiako batasuna eta gertatzen ari zen uneako haietan, eta sartu ziren tropak Erromara, bera Kirinalera joan zen, alde batera gelditu zen, erdi preso bezala, eta une hartan San Jose izendatu zuen Elizaren zaindari bezala. Eliza osoaren zaindari bezala deklaratu zuen San Jose Pio bederatzigarren aita santuak aurten dela 150 urte kumplitzen dira zuzen ere. Horregatik, aurtengoan Frantzisko aita santuak bestelako egoera berezi eta serio batean San Joseren gana jo nahi izan du berriz ere. Pandemia giro honetan berari babesa laguntza eskatzeko. Pio bederatzigarrenak egin bezala, hau da egoera komplikatu batean, gora begira, jarri eta Jangoikoaren laguntza eskatu San Joseren bitartez. Aurtengoan, Frantzisko Lunaita santuak gauza bera egin du. Eta horregatik, San Joseren urte jubilarra ospatzen ari gera. Kontutan izan da, Joseren toki printzipal ura, oso toki importantea baita. Santu guztietan konsideratzen da beti handina bezala San Jose. Ez, ala, esan genezake gauza harrigarririk eta egin zuelako, baizik eta egunerokotasunean maitasunez, zintzotasunez jokatu zuelako. Eta horrek ere gogora ekartzen digu, kristau bizitzan hoxe dela importantena. Ez, halako gauza izugarriak egitea gero historiako liburutan eta agertuko direnak, baizik eta egunerokotasun horretan ingurua ditugunak maitatu, gure lanak kumplitu, jangoikoa eta beti gogoan hartu, horiek direla gauzarik importanteenak, akaso bakarren batek okatuko zaio gauza harrigarriren bat edo aipagarriren bat egitea, baina importanteena egunerokotasun hori dugu. Eta San Jose gauza duzik, Jesus maitatuz, Jesus zainduz, Ama Virginia maitatuz, bere zurgin lanak karimo guztikin, zintzotasunez, humiltasunez burutu zituen, eta horregatik konsideratzen da santurik handiena bezala. Eta bukatzeko, gaurko egunez ere, seminario eguna ospatzen da gure Elizbarrutian. Eta Mikel etortzen da, seminarioko erretorea, privilegio hori daukagu, honea etortzea, eta gaurkoan badituzte katedralean eta halako ospakizunak, eta batez ere kontutan hartzen dugu seminarioa alde batetik, beti egiten da eskea, laguntza bialtzeko, baina batez ere guk sentitzeko gertu gure seminarioa, gure orazioetan. Orain dauden seminaristak, gero erretorea, zuzendari espirituala, eta baita ere gazte asko entzun dezaten jangoikoaren deia batzu sentituko duen ezkontzeko, beste batzuk akaso bizitzan religiosorako eta beste batzuk apez izateko. Eta horiek entzun dezatela eta jangoikoak eman dezaiela bere grazia segitzeko. Eta gaurko egun honetan batez ere gogoan hartzen dugu Jesusek esandako hitz ederra. Uzta ugaria da, baino langileak gutxi eskatu dezuen gara, uztaren jabeari langileak bidal ditzala uztara. Siniste dut jangoiko aita guzti du, zeru lurren egilea. Sortu eta Andre Maria Virginia gandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena.
infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zenak zeruetara igo eta jangoiko ital guztitunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu katolikoa, santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki Iruñeko seminarioaren alde. Jangoikoak argia, grazia, eman dezaien seminaristei, ezitzaileei, eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Lorenzo Lazkoz, Joaquin Erbiti, Javier eta Marimilianeko hildako guztiak jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikori eskaintzerakoan. Jauna Jose Santua, Maria Birjinagandik jaiotako zure semearen zerbitzari leial izan zen bezala, egizu guk ere bihotz garbiz zerbitza zaitzagula zure aldarean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri. Eta zu berinkatzea eta gorestea Jose Santuaren festaburua ospatzen dugun egun honetan. Hau bai gizon zuzena, jainkoaren ama Birjinari zuk senartzat emana. Hau bai zerbitzari leial eta zentzuduna, familia santuaren buru ezarria, aitak bezala zaindu zezan, Espiritu Santuaren egitez, sortutako zure seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Beronen bitartez aingeluek zure handitasuna goresten dute, Espiritu doatsuek zure ospea adoratzen, goiko inarrek zuri auspe zagur egiten, ostasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak.
zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen berak. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztiok ontatik, hau nere odolaren kaniza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oigarri. Hau da sinizmenaren misterioa. Semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osara Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean diran gure senideak, bereziki Lorenzo, Joaquin, Javier, Marienbeleneko hildakoak, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Toatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko guztiok morri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bitur gabe esan dezagun. Gure aita zeuretan zerena, santo izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala gureari, eman duzu gaur egontako egia, barkatu gure zora, gure gure zorunei barkatzen bide bezero, eta ez zuketan ganatzen, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guzu pakeak gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure semada apostoluei pakea uzten dizuen nire pakea ematen begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotza, zuten zenezu. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duena zorion suak jaunaren maila deituak.
Egin dezagun, otoioz. Aldareko janari santuaz asedezu jauna zure familiau, Jose Doatsuaren jaia pozik ospatzen duen egun honetan. Zaindu gaitzazu beti zure babespean, eta gorde gugan, zuk maitasun handiz emandako doaiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, berenka zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren makean.